Bera gizon osoa izan arren, Mendizabal sasetaren urrena, Bilak txiki bizkoreta lerden, Saseta izen udarien aurrean, Mendizabal izaigu bakarrik, baina bilet daukate herri osoan, atzota gaur eien atzetik, Euskadirentzat hildirata gorputza, arantzaz beterik, arrobadi kantauri itxasoa, taien betiko loa, betiko kantazak, geroari esaiola duetan, herri zarrak ez direla izaltzen, gure aurre biharko ikastoletan, eien izenak abestu ditzaten, herriarentzat biak hil baiziren. Arrobadi kantauri itxasoa, taien betiko loa, betiko kantazak, geroari esaiola duetan, herri zarrak ez direla itzaltzen, gure aurre biharko ikastoletan, eien izenak abestu ditzaten, herriarentzat biak hil baiziren. Hora gutarrak! Doli gabe biziak iberuarentako ematen baile, agian egin batez jeikiko dira egiazko siberutarra, egiazko eskualdunak tirano arrotzen hiltzeko, egiazko eskualdunak tirano arrotzen hiltzeko, agian egin baten jeikiko dira egiazko siberutarra, egiazko eskualdunak tirano arrotzen hiltzeko, egiazko eskualdunak tirano arrotzen hiltzeko.
principal censura, ningún real, seguridad y experiencia, principal censura, ningún real, seguridad y experiencia. Bueno, arratsaldeon, azaldu zareten guztioi. Eta batez ere, hemen gure artean dauden errepreseletuen senide eta lagunei. Urtero gure senideen memoriari eusten diozutenei eta oro har gure helburuekin bat egiten duzuen hoi. Dagoeneko badira 82 urte gure zoritxarrerako armada frankista Donostian sartu zela, eta horrekin batera milaka donostiarrek izugarrizko kalbarioa hasi zutela. Donostian gelditzeko autua egin zutenak damutuko zian bai, izan ere fascistak hirian sartu eta 200 donostiar etxetik atera eta betirako desagerrarazi zituzten. Ihes egin zutenek berriz etorkizun beltza izango zuten. Ehundaka donostiar Eusko Gudarostean burrakatu zuten eta asko frontean hil ziren. Bien bitartean, haien senideek alzutena soinean hartuta Bizkaia, Santander, Kataluniara eta Europako beste herrialdetara ihes egin behar izan zuten. Frankisten hegazkinak metrailatu eta bombardeatzen zituzten bitartean. Bizirik iraun zutenek oraindik ere ezbehar handia sufrituko zituzten espetxea, epaiketak, heriotza zigorrak, kontzentrazio eremuak, fusilamenduak, isunak, lanetik botatzea eta bar. Sufrimendu amaitezinak. Bestalde, badira 9 urte gure senide represilatuen eskubideen aldeko borrokari ekin geniola. Gure senideak beti izan ditugu gogoan, baina orduan hasi ginen antolatzen, eta gure indarrak batzen. Memoria historikoaren aldarrikapenak izugarrizko urratsak eman ditu, duela gutxi arte ezinezkoak ematen zutenak. Molaren gorpuzkinak Iruñako mausoleotik ateratzea lortu zen eta orain Frankorenak ateratzean omen daude. Hasierako tanta txiki hura egun uholde geldiezina bihurtu da. Eta hori dudarik gabe mugimendu memorialistekoaren etengabeko lanari esker izan da. Baina batez ere Euskal eta Estatu Espainiarreko gizarteak erakutsitako elkartasun adorea izan da frankismo bormonismoaren impunitatearen harresiak astintzen lagundu dutenak. Duela urte batzuk, bestalde, Argentinako auzitegiek gure justiziagarria asetzen hasi ziren. Auzitegi hauen jokaera eredugarria izan da bertako junta militarra zigortzerakoan, eta Estatu Espainiarraren benetako izaera agerian utzi du. Espainiar estatua baituta dago, botere exekutibo, legegilea eta judizialak baituta daude. Transizioa delakoan egindako paktu onartezinen baten ondorioz. Milaka errepresaliatu ahaztu zituzten. Movimiento Nazionaleko printzipioa bere horretan mantendu ziren, bestea beste la indisoluble unidad de la nación española. Armada golpista genozida ezan ikutu ere egin. Frankismoko botere ekonomiko berdinak dira agintzen dutenak. Guk aurreko urteetan bezala aldarrikapen berak mantentzen ditugu eta berresten ditugu. Alde batetik eskatzen dugu justizia. Munduko beste hainbat lekutan bezala egiaren batzorde bat abian jarri beharko litzateke. 1926ko uztailaren 18tik gaur arte, Estatu Espainiarrenen aldetik izan diren gizateriaren kontrako krimenak argituko duena.
Horrekin batera beharrezkoa da 1977ko amnistia legea indargabetzia. Izan ere lege horrek kriminal frankisten impunitatea ahalbideratzen du. Eskatzen dugu baita ere errekonozimendua. Instituzioak biktimatzat jo behar gaituzte, gure sufrimendua aintzakotzat hartu behar dute. Gure senideen balore politiko eta kulturalak aldarrikatu behar dira. Hirugarrenik erreparazioa eskatzen dugu. Beste dozen biktime bezala erreparazioa zor zaigu eta laugarren aldarrikapen bezala bestea bezain garrantzitsua edo garrantzitsuagoa krimen hauek berriz ez gertatzeko bermeak. Hori dena lortu arte hemen izango gaituzte eta zuek denok gure borrokan parte hartzera gonbidatzen zaituztego. Zuen ekarpena modu askotan egin dezakezue. Alde batetik zuen senideek gerna eta frankismoan jasandakoaren lekukotza emanez edota gure taldean antolatuz.